Aste bat artista bat ekimenarekin jarraitzen dugu eta aste honetan Agustin Ibarrola eta Ontziola lanari buruz arituko gara. Ikusten duzuen bezala, museoan aurkitzen gara, izan ere museoa zabalik dago eta beraz nahi duzuena etorri altzarete obrak bertatik ikusteko. Ontziola lana 1969-1970 urtean egin zuen Agustin Ibarrolak, olio pintura bat da, mihise gainean eta ikusten duzuen bezala tamainu handikoa. Ibarrola 1930 urtean jaio zen Basaurin eta txikitatik era autodidakta baten ikasi zuen pintura eta 16 urterekin egin zuen bere lehenengo erakusketa. Gero Madrilera joan zen ikasketa horiek burutzera eta beranduago Parisera. 1950 urtean Oteiza ezagutu zuen eta oso garrantzitsua izango da bere ibilbide artistikoan Oteizarekin izan zuen hartu emana. Izan ere, beragatik konstruktibismoa ikasi zuen eta espazioaren irakurketa ere desberdin batean egin zuen. Bai, espazioaren analisia eta bere zatikaketa ere ikasi zuen berangatik. Kubismoatik ere zerbait ikasi zuen Madrilen eta hori nabaria izango da bere obretan. Adibidez, Ontziola obran ere kubismotik datozen hainbat zentzantzu badaude, bai, era geometriko hoietan. Parisen zegoela, Ekipo 57 izeneko taldea sortu zuen, hasiera batean Oteizarekin batera, gero ere Basterretxea batuko dena, eta beti ere alderdi kubista horretatik joan zen talde hau eta hainbat ikasketa egin zituzten honen inguruan. 1960 hamarkadan Ibarrolak bere alderdirik sozialena eta politikoena aterako du eta horregatik gainera kartzeleratua izan zen hainbatetan, kartzelan zegoela ere marrasten jarraitu zuen, bere ideologia komunistaren gatik sartu zuten kartzelan eta orduan beti zegoen alde sozialen gatik lan egiten eta bere lanetan ere hori nabari da. Garai horretakoa da esan bezala lan hau eta hemen ere, ba, erabaten edo bestera, gizartearen irudi hori aipatzen du, bai, langilearen, proletarioaren irudia. Ikusten duzuen bezala, proportzioak hartzen baditugu, oso txikiak ikusten dira gizakiak eta oso handiak Ontziolak eta itsasontziak. Bai, bada apurtxo bat zentzu kritiko horretan, ez? Zeren garrantzia gutxi ematen zaion proletarioaren bizitzei. Gainera denak dira oso antzekoak, berdinak, aurpegi gabeak, bai, ez daukate inungo aurpegirik, eta irudi hau asko erabiliko du Oteizak, Ibarrolak bere lanetan, badaukagu ere museoan grabatu bat, eta irudi berdin erabiliko du, gizakia azaltzeko irudi hori, aurpegi gabea, nahiko karratua, baina egia da, euskal kulturatik asko ere jaten duela, ez? Prototipo hori askotan erabiliko duela. Kuadroan, beraz, esan dugu, alde batetik kubismoa erabiltzen duela, baina baita ere espresionismoa, margotzerako orduan oso pintzelada azkarrak erabiltzen ditu, kasu batzutan, iaia mihisea pintatu gabe ere uzten du, bai, hemen adibidez ikusten da tarte hori, hemendik ere bai, bai, garrantzitsuena ez da mihisea betetzea, baizik eta behar duen guzti hori adieraztea, ez? Orduan, pintzeladak ere oso ondo ikusten dira leku batzuetan, pintura asko erabiltzen du hainbat puntutan, beste batzuetan gutxiago, hori ere bada eduak espresionismoaren ezaugarrietako bat, ez? Beranduago, bere alderdi sozial eta politikoa alde batera utziko du, eta hasiko da land arta, edo artea, edo mendietan egiten duen artea lantzen. Adibidez, Korte Zubiko Omako basoaren kasuan bezala, ez? Agian hori da, ba, euskaldunentzat Ibarrola entzuten dugunean buru atortzen zaigun irudia. Beraz, alde sozial hori utzita esan duzu bezala, hasiko da naturan bertan artea aplikatzen. Euskarri bezala, mihise izan beharrean natura bera erabiltzen du. Izan aldira zuhaitzak, izan aldira arkaitzak, edo eta hostoak ere bai. Ez bakarrik Korte Zubin, Salamankan ere egin zuen beste horrelako interbentzio bat, Janesen, kuboak, eta bueno, asko aldatuko du bere arte estiloa. Egia da ere, ideologikoki beste aldaketa bat izango duela, 1980-an,
eta bueno, ba, Foro de Ermua bezalako elkarteen buru izan zen, eta horregaitik bere artelanek ba, atentatuak jasan izan dituzte azkenengo urteetan. Euskal Herritik kanpo bizi da orain, Abilan bizi da, eta bertan bere museo bat sortzeko intentzioarekin jarraitzen du, eta gaur egun ere oraindik lanean jarraitzen duen artista da Agustin Ibarrola, bere etxe inguruko paisaiak eta bere jardinak pintatzen jarraitzen duelako. Beraz, ba, ikusten duzuen bezala, Agustin Ibarrola euskal kulturaren figura garrantzitsua da, eta museoan daukagun artelan da honek ere hori erakusten digu. Eta esan bezala, nahi duzunean etorri, pasatu eta ikusi. Txalo, entesaituz dugu.